Kaixo, Leire Perez naiz eta taula periodikoaren elementuen izenen jatorri etimologikoei buruz hitz egingo dizuet. Elementu kimikoen etimologiarekin hasi baino lehen, kontzeptu basiko batzuk azalduko dizkizuet. Beraz, has gaitezen ezagutza orokorrekin. Kimikaren jatorria. Kimikaren zientzia alkimarekin hasi zen. Alkimista bat sendagaile, asmatzaile eta mago baten arteko nahasketa zen. Eta haiekin hasi zen naturan dagoen materiaren ikerketa sakona. Zer da elementu kimiko bat? Unibertsoa adreilu kimikoz osatuta dago. Elementu kimikoak deitzen direnak. Gure inguruan daude sustantzia guztien oinarria dira. Lurrean, 92 dago eta sustantzia simplenak dira. Atomaren tamaina. Elementu baten unitaterik txikiena atomo bat da. 33 milioi atomo inguru behar dira milimetro bateko ilara sortzeko. Elementu bakoitza atomo mota bakar batek osatzen du, eta atomo mota horren propietateak elementua definitzen dute. Horren elementuen etimologiarekin hasiko gara. Etimologia hitzen jatorria aztertzen du, eta elementu kimikoen izenen jatorri etimologikoak jatorri etimologiko ezberdinetan sailkatu ditut. Lehenengoa, planeten omenez jarritako izenak dira. Eta hemen dekogu, Merkurioa izena izen bereko planetatik dator, baina bere laburdura HG da. Dioskoridesek Ur-Seiarra ditzen zion, greziarraz Hidralgiros. Uranioa, Urano planetatik, Neptunioa, Neptuno planetatik, eta Plutonioa, Pluton planetatik. Lurralde zenetatik eratorritakoak. Eskandioa, Eskandia, Eskandinaviako hiri bat da. Germanioa, Germania, Alemaniatik. Galioa, Galia, Frantziako hiri bat da. Eta Rutenioa, latinez Rutenia, Errusia, esan duena. Mitologiatik erratoritako izenak. Banadioa, Banadiz jainkosa eskandinaviarra da. Niobioa, Niobe Tantaloren alaba. Paladioa, Palias, jakinduraren jainkosatik. Tantalioa, elementuak Ekerberek izendatu zuen. Tantalon izena aukeratu zuen elementuaren oxidoa azidotan ez delako disolbatzen. Horrek, greziari mitologiako tantalonen zigorra ekarri zion gogora. Janari eta ura gertu izan arren ezin zituen ukitu. Antzera, tantalioa oxidoa ere ez da reaktiboekin erraz erreakzionatzen. Ukitzen uzten ez dielako. Eta torioa, Tor, gerra jainko eskandinaviarra. Polonioa, Poloniatik Marie Curien omenez, eta Curioa, Pierre eta Marie Curien omenez. Estenioa, Albert Einstein omenez jarri zuten. Ferminioa, Enrico Ferminen omenez. Mendeleev, Dimitri Mendeleev kimikarien omenez. Eta Nobelioa, Albert Nobelen omenez. Amaitzeko, propietate egiten diotena referentzia. Osmioa, grezierako osme usaina. Esan nahi du, SO-aren usain gogorragatik ipini zion izena. Fosforoa, fosforos, argia erabaten duen esan nahi du. Fosforoaren laginketak ilunpean argia ematen du oxigenoarekin poliki-poliki erretzean. Eta bismutoa, bere izena Wismut aleman dator. Eta hau Weissensmasse esan nahi du, masa zuria. Agurtu baino lehen informazio iturriak hauek dira. Los elementos, una exploración visual de los átomos que se conocen del universo, de Theodore Gray. Beste hau ere erabili dut, Los elementos, una historia ilustrada de la tabla periódica de Tom Jackson, eta ere PDF bat erabili dut. Orain bai, hau izan da dena elementu kimikoaren etimologiari buruzko aurkezpena. Mila esker entzutagatik.